aldaketa politikoa bere biziko garrantzia du. Argi daukagu aldaketa politiko horretan zinbestekoa dela eragile ezberdinekin akordioetara heltzea, eta hori izan genuen izpide, ez duzen ere, zentsura mozioa planteatu genuenean, esku zabaltasunez, jakinda aldaketa politikoa, aldaketa anitza etorriko dela, eta jakinda ere, oraindik ere, hainbat oztopo eta hainbat erronka dauzkagula, ikusi ahal izan genuen moduan, ez duzen ere, alderri sozialistako jarrerarekin, ez duzen, argi daukagu, zeintzuk izango diren gure bitartekoak, gizartearekin lan egin, akordio zabalak bildu, akordio zabalak lortu, eta orain arte zinezkoa izan zaigun aldaketa politiko hori, langabezia, korrupzioa, eta ilusioa pizteko, ba nahi eta nahi ezko bideak hartu, eta hori da, Euskal Herria Bildu plantatzen dugun kompromisoa. La necesidad de que haya un acuerdo entre grupos diferentes, entre personas diferentes, en el sentido de que la sociedad navarra nos demanda un cambio político que necesariamente pasa por establecer una alternativa con unas bases sólidas, unas bases desde postulados de izquierda y que en alguna medida den respuesta a la situación caótica que en estos momentos se está viviendo en las instituciones de Navarra. Un acuerdo en el que no se plantee únicamente una alternancia política, un cambio de sillas, sino un cambio en lo que es el contenido de la política, y por eso el cambio político, social e institucional pasa necesariamente por establecer una alternativa sólida y sobre todo duradera en el tiempo. Nafarroako aldaketa politikoa nola eta norekin egin behar den, hori galdetzen digute, eta zalantzarik gabe aldaketa politiko horrek izan behar ditu hiru zutabe. Bata da ezkerrekoa, eduki ezkerrekoak izan behar ditu, bestea da zalantzarik gabe baita ere bakegintzan aurrera pausoak emateko adostasunak bilatu behar dira, eta bestea da demokrazian sakontzea. Eta zalantzarik gabe besteen artean egin beharko da adostasun hori, izkerda-ezkerda, nahi baldin badu, alderdi sozialista, eta nahi baldin badu baita ere geroa bai. Zergatik, dan garrantzitsua Euskal Herria Bildu koalizioa, hain zuzen ere politikari buelta bat emateko, ez? Badakigu posiblea dela beste politika bat egitea, eta gainera badagoela politika egiteko beste modu bat. Ezkerreko politika egin behar dugu, justizia soziala da gure helburua, eta gero bestetik suberanista gara, eta orduan Euskal Herri oso bat sortu nahi dugu, eta horregatik Euskal Herria Bildu, ez? Euskal Herri oso bat eraiki behar dugu, bertan bizitzeko eta bizitzeko beste modu batera, gizarte justuago batean.